Bere burua askatzen duenean. Une hori presoarena da, berea bakarrik. Kartzelak inguratuta, kartzela muturren parean, presoak bere burua astintzen du. Astintzen du kartzela. Minak azala lastantzen digu, eta guk indarra sentitzen dugu. Bizi baino biziago gaudelako, borrokan ari garelako, gure herria eta gure jendea maite dugulako. Odola sutan jartzen zaigu, gatibu dugun gorputza askatuz. Eta faltan botatzen zaituzte danean, herria behar dudanean. Zuon bizitzan nagoela eta ez nagoela dakidanean. Horma hauek otzegiak sentitzen ditudanean. Urruntasuna kilometroa gainditzen dituenean. Zeru hau polita bai, baino nirea ez dela sentitzen dudanean. Gorde ditudan zure lastanek. Berriz aztantzen autenean, orduan idazten dut, hori da nire unea. Horrelako uneak, presoarenak dira. Esateko edo ez esateko, sentitzeko edo sentitzeari usteko, begiak irekitzeko edo isteko, iraganak gogoratzeko edo etorkizunarekin amets egiteko, realitate gordinaren aurrean, irudimena bizirik mantentzeko, asperen egiteko, edo arnasa hartzeko. Euskal preso, ieslari eta deportatuen uneak dira hauek. Orain hau, zure unea. Naiara Mallabia, Villabonako espetxetik.